Ai, ama, lagunak, zeinen garrantzitsua den ardua gure kulturan, bai, kantak eta guzti ditu, esaera zarrak ere bai, eta jainko bat ere bai, bako. Bueno, lagunak, eta gaur gurekin hemen Telmo, ardotan aditua, zer? Iretzako ere garrantzitsua ardua, ez da? Oso garrantzitsua. Oso garrantzitsua, ire afizioa, lanbidia eta gauza gehiago, ez da? Bai, afizioa gehiago, baina lanbidia ere bai zuertez. Ikusiko zuen lagunak gaur Telmo Iruretagoienaren eskutik zenbat ikasiko deun arduan inguruan. Ez alde gala, Asko akutziko dugu, ez da? Zoze ikasiko, eta... Zehozez, asko ikusiko zuen, asko dakita. Bueno, eta Red Wine, ardo gorri naparra, ikzen aio beltza, o zuritja, o zerrekin geratuko, ardo gozua, o aparduna. Nik uste danak azte gala beti gorri zale bezala, o arduan sartze ganean gorritikan errexo sartzeala, o ni behintzat. Baina gehozta gehiago, bai apardunak, bai txuriak, eta pixkat ardo berezilago eta juten azinez. Egun bakoitzak beria eskatzik, ez da? Bai, segun eguneko ze momentuak ore, bai. Bueno, lagunak, ikusiko zu esaio eharra dator, eta asko ikasiko dugu. Adi lagunak, ez moitu hortik. Bueno, lagunak, hementxe gaude Telmo eta Bilok, Telmo daiz ardotan aditua, divulgatzailea. Gio gaina, Telmo ardoak, ire enpresa o ire zehose berrila sortueke bai, ez da? Hoxe, baina ere kabuz jarri naiz pixkat, eta, bueno, bai ardo gilentzako, gitaiko txakolina edo, batzutan Arabako Herriosako arduak aurkezten da jarrute naiz, baita zagardua ere, edo, bueno, bertako garagarduak, euskal garagarduak ere, baita ditugu, bai daztaketak, edo, aktibitatzen. Danak probatu aldetuk, danak? Probatzia tokatzen. Probatu ean, ez probatu, ez da? Zate daztatzaile honak ez dula eraten, bota itugula. Bai, Hori pixkat... Eta zeiten, gauan buelta manda, geho bota. Bai, pixka narratza gatza, baina... Eta eskutzik ez aiz etorri, horra parton batekin etorri aiz, ez da? Bai, bueno, nahi gustatzen zaileku guztita, zozerrekin iriztia, da txakoli bat ekarriat, baina, bueno, pixkat ezberdin hau aiteko, txakoli berezi bat, txakoli apardun bat ekarriat, txomin etxan izetxekua, Eugenia izen hau, eta uste, ingo deun plater honekin oso ondo jungo gala, eta ondo uztartuko dula. Seguru ez. Bueno, egia esan leheno tabernetata jute ditzan, da, eukan, ardo gorrilla, ardo zurilla, o beltza, eta gaur egun hori asko irikieka baknik hori, ez da? Bai, nik uste ere pixka jendiak eustak gehiago edukatzen nahi dela, o pixka jakituri, o kuriositate gehiago dula, eta, hortik irekiago daudela gauza ezberdina probatzea. Leheno betiko zotaka gai horrei horit ezanean, da beti iguala daztatzen, gaur egun, bueno, ardotegin bitartez, edo daztaketak, o beste ekitaldina da bitartez, aukera hori da, gaela bizkat direki, da gauza ezberdina probatzea usartzea jala. Eta gero esateak bezala, ez da, leheno hemen adiez boigan txakolin degitan txakolin bat prestatzeguan, urtekua, askarrindakua, eta guain ardo gozuak, apardunak, gorriak ebai, danetik hasitu giten, eta pulamentuak ingaina, ez da? Danak kaliadekoa. Asko betu arduak. Bai, nik uste gaur egun kriston txakolinak gaitukela orkesten, justo gaur goizian izan nahi, Getariko txakolineko ofizinan txakoli batzu jasotzen daztaketa bateako, eta gila esan, kriston anistazuna nahi da sortzen, diversifikatzen nahi da asko, da produktu oso interesgarriak iten. Urteko txakoli gazte hortatika, dane gustatzea egun txakolin hortatika, pixka gauza gastronomikoago edo komplexuagoak sortzen nahi dira, eta adibidez txakoli gazte batek laguntziakan bezala, uztartzeakan bezala, aperitibo batian, goizaldea edo janari bizkat, errexagoak o zentziloagoakin. Adibidez, ekarrieten txakoli apardun honek, laguntziaka bizkat janari komplexuagoakin, edo... Eta gabonetako, eta egun berezitako, eta egun ahonditako, egun ahonditako. Ardo ahonditak egiten nahi dira Euskal Herrian, eta horrei heldu behar dio. Bueno, lagunak, gaur ingo deuna da koka valentziarra, eta nola ez, uztartu apardun batekin. Adi lagunak, saio eharra dator, eta asko ikasiko dugu. Esan dizu, eta asko! Bueno, aparduna sartu dugu,
frigorifikoan ez, kongela horian, ez aldaola, parra egola gototza berdik, ez da? Epel xamarra ekarriet eta pixka freskatzeko demora emateko. Beitu, ni Martin Berazategin etxea guten hau gabon eroso, porque kapoia emate ziot, aitak emandako kapoia, gero pastelito emate bai emate ziot beti, eta han hartzik, areksekak beti, apardunak, minus amarrea. Peligrosua, porque oso errexeatek, oso errexeatek eta gero, peligrosua, baina egila esan, erdi sostutaz, eskak, eta gero ze ondo sartu duen, ardo batzu bai temperatura berdile, beste atuk ezain beste, ez da? Minus amar, igual, hotze gitxo. Garrote pasaitek, Martin dek. Baina, bueno, egila, geozta apar gehiago duen edaritan, komeni dela geozta gotzago eratia. Azkenean, pentsa, Coca-Cola bat epela irekiko bagenu, gaz hori zeituan alde egiteko. Galdu eta bestela heldu iteko. Eta geozta gotzago, geozta hobeto disolbatzea likiduan, hortaz, gehiago irauteik. Da, orduan, komenia beti geozta hotzo mantendu, hobeto. Minus amar igual. Martin exageratua izan dek beti, eta ala jarraitzeke, baina, minus amar, asartzek, aila, letxe, ura bezala, peligrosua, baina gauza ona. Bueno, ingo izuetena da, gaurko errezeta garatu. Eta esan dizuten bezala, koka batin behar deu, eta koka batiteko garaien opila prestatu behar deu. Opila prestatzeko, hemen dakau, irina, baitare olilua, eta garagardua. Gatza pixka botako jau, autolisi txiki bat ingo dio, hori da, nastu eta bertan ustia. Eta behin 10-15 minutu da geho, ja hasiko geha, orea prestatzen, eta geho ja lusatuko deu, eta gainean jarriko jau piperra da bat. Piperra da, simple bat ingo deu, piper gorri, piper berde, eta tomatiakin. Ingo deuna da, hau julianan moztu, salteatu, behin pixka piperra goxatu dianian, ingo deuna da tomatia raiatuta bertara bota, goxatzen jarraitu, eta gero, opil horren gainean, behin lusatuta da honian, jarriko deu piperra da gainean, eta labian ingo deu. Pizza bat izango balitzu bezala, baino, koka balentziarra ditzera. Gio, labetik ateatakoan, ingo dituguna da pinaxi hauek salteatu, gainetik bota, hemen dazkau, bentreskan laskak, jarriko xio gainean, eta piperra utza pixka botako jo. Ados, hori bai, gero, botila irikiko jau. Hori. Bueno, eta hau esan da, ni opilakin jarriko nauk, hemen dakatela ontzitsua, berta gota osagai guztiek, eta esan dizutena, aurrenez, ez dugu amasatuko ezer, nasketa bat ingo dugu, nasketa bat, eta bere autoliziakin, gero ja, erraz, hasiko geha opilei glutena formatzen eta masa egiten. Baina lehen da bizi, autolizia. Eta bestalde ingo deuna da, betu, piperrak mosten jun, eta goxatzen. Eta baita ere inberdeuna da, tomatia raiatu. Nik usteat hasiko izela piperrakin eta gero tomatia emango zio. Zatik gaunera esan deten bezala, piperra goxatuko ditugu. Hau hemen, igual netzako, tomatia raiatzeko, eta zu ingo zuna da honei, txortenak endu, eta tiretan, eta goxatzen jarriko dugu lapikoan, bale? Ondo. Venga, oire kontu, zukalden zei, biltzea ize bai? Bai, moldatzenak. Moldatzeaiz, ondo. Soziadian, otxian, onun ibiltzeaiz gehiago? Soziadian gehien bat, zango nukeian ere hobby favoritua bezala dela, junda lagunantzako afai edo bazkai koskorren bat oitia. Osea, bai, ibiltzea. Ibiltzea, ondo. Bueno, Telmo, eta Iri, nun sartu zaik jakin minago, noiz hasia izola ardotan aditu egiten? Bueno, ni berez gastronomiakin kontaktua esan nuke aurrena izan nula, aurreneko lana izan nunean, Zauzko taberna baten hasi nintzen, Xarabi izenazuna. Eta bertan hasi nintzen pixka, esango nuke gastronomiakin, arduak edo beste edariakin, aurreneko kontaktu hori izaten, da ulertzen pixkat. Gero bidaiatzen da pasan itun urte batzuk, eta ja huelta enunean, erabakin nun zoze ikastia berriro, lehenu berez zoze ikasi nun, baina. Eta ordu, bueno, beti tira izan diten, ez gastronomia mundu horrek daola, da asko gustatzen ditzaiten, da bere bai, sukaldari taulan ebilen lanen, ordu, kontaktu hori beti mantendu nun, erabakin nun ardogintza ikastia, izatez lagun batzeon ardogintza ikasten herri osan, eta are komendatu zian, oso ondo zeola taula, eta hoxe, han junitzen. Ni uste, ardogintza ikasten unetatikan, bakarrenetakoan itzala, etzuna upategirik, omaztiriko ezer, baina, bueno, azkenean hortikan hasi nintzen lanean. Osea, iketxian ez teguki upategik, ez temaztik eguki? Ez, baina, bueno, hortikan hasi nintzen, bukatzean geho, zea, Herriosako upategi ezberdin batzutan honitzen lanean, txakolinea pasan nintzen geho, apiskat etxetik angertu, zarautze zauztarra izan da, azkenean sortu hori daka, inguruan mazti nahikoa badeula. Eta hola, da, bueno, geho azkenean erabaki nun, pixka gehiago ikasten jarraitzia, da gehiago profesionalizatzen zeitzia,
eta baskulinarin ikasi nun sumileritzako masterra. Ona. Eta bueno, horren bitartez, hasi nintzen lanian Eusko Gobernuko proiektu baten, Basque Wine izen aula. Naizta izenak wine eraman Euskal Herriko edari ezberdin guztiak sartzeituna, bai, lehen esan duten bezala, bai Txakolina, hiru probintzitakoa, bai Ardua Errioxa, Arabar Errioxakoa, eta Zagardo, Euskal Zagardua eta Garagardo. Eta Garagardo ere bai. Eta bueno, hoien bitartez hasi nintzen, hemen Donostin kofradia itxasetxean proiektu batia. Horren bitartez, segulan nun pentsatzen hola ibiliko nitzanika, baina horren bitartez hasi nintzen daztaketak ite, jendea aurrian itzeiten daula. Oendik lotza pixkat ematen baina, bueno, joa pixkanak ikasten. Txerrik hoi bat jartzeko, hoi biziletan egitea bezala izatek. Nire hemen hasi nituen nian desente tartamuderatzen nian, da ja geho eta gutxio tartamuderatzen jat, eta bueno, hain nau jartzen. Txerrik itxarraka. Danan bezala, ibiltzekena biziletan, azkenian ondo ibiltzea naiz. Ibilin behar. Eta azezan behar nian, horra adibidez, nik ikusteatena, bueno, nik gertatu zaitekena behintzat, ni ardua, ostra, 18 urtekin, 16ekin, eaten ez da izenian, guraso kafaian, da... Guandik gana, joni usteat, 30 urte nizkilan nian, ja, ostra, guain ondo sartze zaite, eta guain berroi zizkatela, ja asko sobeto sartze zaite, bainotek, ere baitek edari bat oso gaztetatik anestekela... Etze oso garratza, mingotza, ez tekain gozua, no? Gozuak inoitutak itxabe, Coca-Cola eta kasnaran jarea den, da gero ja ardoa pasatzeko pixkaten boa, berdik, aurrera, kalimotxoti pasaberraiz, eta gero ja ardoa gartzaiz, ez da? Bai, bueno, nik ezago nuke, azteko bat, norbean paladarra pixkat aldatzen jutea, sartzen jutegan enean, ikesan degen bezala, garrastasun hori hasieran gustatu ulertzen ez bezala, pixkanaka zapore horiek apreziatzen jutea, da gozta gehiago gustatzen jute dezkigu. Eta go beste alde, bueno, ni ena izekula izan oso gozozalia, adibidez. Ni gehiago gasilla, da garratzak daula asko gustatu izan dezkibeti, bai kafiak eta hola adibidez oso gazteatik, ozer Garagardoa eta hola. Eta, da bueno, azkenian dana bezala dukatzea. Egia ni pixkat prejuizio batzu badaudela, arduan inguruan da hola, pixkat gauza ez no bat bezala, o elitista bat bezala, eta pixkat nire prejuizio horiekin sartu nintzen ardo mundura, baina egia da, ulertzen jute zean enean, eta baita ere ezagutzen ardo horren guztian atzitean lana, eta azkenean nekazari horiek guztiak, azkenean nekazaritzako produktu badala. Nola azten da lurrakin azten de, geho landariakin, geho... Bai, eta jende horretxoak egik ez dula, ez dala elitismo edo snobismo hortatik oso urruti dauden jendia dala lurreko jendia basarritarrak. Horre pixkat harrapatu zian, da bueno, geho nire, esan deten bezala, hasieran gustatzen zaizkiten beltz pixka potente horiek da gorputza hondikoa eta hola, da gehozta gehiago joa txurita o ardogorrita, o aparduneta, o jerezeko ardoa, holako gauzeta. Naiz da, dana gustatzen zaiten. Gure bai ez guk gabosten bodegan itea, eta joan bai ateai haun ardogozua, kristona, oza, nire, baina dek momentu berezitako ere, bai, egun berezitako, momentu berezitako, eta esate duna, apardunak ere behi ikutua sekatek, baina hori, esan deken bezala, segun ze ardo txokolatia bezala, dia, hola, hortzaka ez, baina hola, gorputza dakaenak, eta gero beste gaur egun zode beste ardo jekik esan dekena, baina errexian oitu, freskagarri oitu, ez da? Bai, da, bueno, azkenean, nik uste ere, segun eta ze platerreango egun, eguneko ze momentuako, gauza bat beste baino beto sartzeala, eta azkenean joku hori ere polita dela, ez da, pixka horta irekitzia, da, probatzia, eta ikustia, honekin, botella irekiko da, atzo bertan afai balaunakin eukinun, da, 3 plater jakenitun, da, botellak irekitzen junginan, etxoak egin, da. Ire horietakoa izortuan, aurrenengo, bota honean, nabaek barazkila, bai, hau beruaziok, bai, horietako aperitiguan ardotxo bat irikitzeik, geho arraiakin beste bat, eta geho araiakin bestia. Bai, hombre, baldin bat zekatetxean, bai, bai, no? Eta, bueno, segun zemagean, bai, bestela 3 botella da, bai. Claro, honaek, bai, desenten artian, da, a ber, nire batzutan, baitu bairu izarretako jatetxiak eta hartzen dek menu degustazioa eta esatek, badakau menuare bai arduana. Eta emango izkit jau 8 o 10 ardo eta esatek, bale, probatu nahi diat.
Me cachis la marri, Baskaian bukaera, ni, aiba, la leche, ona ziodana. Dana kriston. Bai. Baina ikizateken, azkenian daztatzen nahi izenien inberde gutxian, ez da? Gutxian, porque... sortzi porratu berbaitu, taldanetatik, basota erdia alten baek, ostras, azkenian botella eta erdiatek. Nik uste askotan garrantzitsua izateala ezberdintzia eran da daztatzean artean. Askotan eratea gauza bada, eta lagun artean gaudenian, eta modu batea kontsumintze dugu, eta goia daztatzia da, atentzio bat ematia, edari horrei, denbora pixkat eskaintzia, berriketan gaudenian tertulian, eta ardo pare bat hartzitu zunean, tertulira zaude, ardua baino gehiago. Daztatzea iseritzeare polita dela, da joko hori ere azkenia, interesgarria izan leikela. Ona. Adibes nire nahi eta jute dituk, hain guk landetan, han jute dituk, hain urrian uda pasata gero, ja, launakin astebete pasatzea. Eta etxek, ja, pasatzea dituk garea, dozena lagun jute dituk nahi egin, eta iteienek egunero 3-4 ardo daztatu. Eta txillarrezko papelan biltzeizkile, botella guztik izteitu genian, itxuan, eta orduan puntuatzen jute dituk, eta geho, hastian bukaeran, baina hortzio, puntuak eta aurrenen guazen gatuken, bigarrena, eta ikiarriek askotan nola esteken pentsatzen ardo bat, hain hona izango kena, itxita da honian nola bere arrakasta sekaken. Nik uste itxuan daztatzia dela humiltasun klase bat kristona. Askotan, eta gaina igual mundi hortan gabiltzanak eta bizkat usteula ja asko dakigula, osea, ez dago itxuan daztatzia zelako humiltasun proba zela. Hor, sorpresa batzuk amateia, ikara harria. Eta gero esan deken bezala, gaur egun hainbeste ardo zeudek, eta urteko ardua. Nik ikiarri guztez izitek guain zeudeken urteko arduak, esatekela, ostras, ze marabila gau, ze freskotasun zekar. Eta lehen ematezien, kriantza bat izan berdikela, reserva bat, eta urteko ardua behitzak zeude batzuke bai, esatekela, ze marabila gau. Guzti izadoz, netzako, Rioxako mazerazio karbonikoko ardo gazte beltzat, freskua, berezeakin hori... Etxerakin birik eserrei, hori lagun arteako, plater batzuntzako, eta arduak disfrutatzeko ardo eharra, komplexotasun gehiagik gabe, oso, ez da, interesgarriak eta... Niko iso jatete normalen, atea esko lagunakin da urteko ardua. Eta Arabar Errioxan bertan zezkau ardo beltz batzuk urtekuak, diala... Hola, zora garriak. Eta gaina presilonea. Oidek. Bueno, launak, hemen utziko deuna da. Piperra pixka goxatzen, behin goxatuta honian tomatia botako jau eta murrizten utziko deu, opilan gaine jarteko. Bueno, eta hemen indeuna da autolizia, behitu, Hasieran boteaten nian, hasina bueltak eta biun azion. Baino, ja irina beha astea ja zukuak eta hartzen, eta ja astea bere gorputa hartzen, behitu. Eta amasatu gabe, ja hau bere testura polita hartzen nahi da. Utziko dugu hain hemen, erreportaia ikusten duen bitartean, beste 5 minutu, batzutan hasieratik aztegea amasatzen, eta peatu itek. Hobeto da, autolizi txiki batin, eta gero horiai eurra eman. Baina, 20 minutu, hola oso ondo etortze zaizio. Jungo geha guantxe gertu osasun zentrura, eta eakutziko izkigue edari energetikoak. Zein kaltegarria dian gure txantxarretako, gure osasuneako, eta guazen eiderrena ikastea. Kaixo Joseba Eiderrena muno naiz, Eibarren gara ikertu osasun zentruan, eta edari energetikoak eraten dozu ez? Honek ahoko osasuna asko kaltetzen dau. Pasa eta kontoko txuet. Bueno, edari energetikoak dakauz hemen. Modan jarri dian edarixak, eta askotan osasuntxuak diala edo kirolekintza bat egin da gero, berriz ere biaditxugun mineralak emango dozkuela pentsatzen dugu. Bueno, oso urruti dago hori egitxikan. Hauek zer dauke ura, azukar mordo bat, beste azido mordo bat, saporia eta koloria emango dituen produktu nahiko toksikuak eta gainera beste kafeina mordo bat. Banaka joango gara aztertzen, baina adibidez, pentsaizue, OMS edo MOEk munduko osasun erakundiak gomendatzen dau pertsona heldu bakoitzak eguneko 25 gramu azukar hartu leikezela
Geixenez, nire ustez hori asko daia. Baina jakin, hauetako laten erdixak, tamaina hori edo kopuru hori hirukoiztu eitzen dabiela. Horrek zezortzen den hauan, kariesa, txantxarra. Hauetako lata batekin, karies pilo bat sortzen gare hauan, eta gainera azukar hori berehala kontsumitzen duen azukar bada. Berehala bizko, rematen dozku kriston zubidoia, baina gero beherakada itzela. Eta beherakada hori ematen dozkunean gure gorputzak eskatuko dozkuzen alimentuak edo jakixak ez dira bat ere onak izango. Azukar gehiago eukiko dabe. Beraz, moek esan dako hirukoizpen hori gero eta gehiagoa, azukar gero eta gehiago eskatuko dozku gorputzak. Bestalde, likidua dauken arren, lata hauek litro erdi kantidadekuak dira, ez gaitxue bape hidratatzen, azidoz beteta dare, beraz, gure ahoko mukosak, gure ahoko mintzak deshidratau itzen ditue. Eta horrek, aukileik ez, jagak, aftak, zaurixak aukitzeko arriskua. Bestela, gaztien artean kafeina ez da bat ere ona, horrek ere lo eitzeko arazuak eman leik ezelako. Konservante, kolorante, aromatizante horietan ere ointxe sartuko gara, eta bestalde azkenik azukarrak ematen dozkun, eta hauakin beste lotura bat daukana, eta azukar hau hain bizkorra asimilatzen dan horrek, diabetesa sortzeko arriskua areagotzen dau. Diabetesa daukaunean eta hauan oi edo enzietako gaixotasun bat, gaixotasun hori askoz bizkorraua eta askoz bortitzaua izan leike. Osagaien artean esan du moduan azukarra da jaunda jabe. Hala ere badare batzuk, azukerrauk ez daukela esaten da bienak. Hauek bixo, kasu honetan. Bai, azukarra ez dauke bigarren posizioan beste guztien moduan, baina pixkat begiratzen baldin badou, ikusiko dou, hemen jartzen dabela, edulkorante sukralosa. Bai baten eta bai azukarrik ez daukala esaten da ben bestian ere bai, sukralosa. Beste izen bat, baina azukarra. Beste kontu bat izaten da hauek dauzken kolore deigarrixak. Honek adibidez osagai sorpresa 2 dauzka. Eta dia, herrialde askotan debekatuta daren kolorante batzuk dauzkala. Kasu honetan, 102 eta 129, baina beste asko ere badare debekatuta. Bazen ikustera, ze kolore dauken. Labur bilduz orduan, edari hauek ez dira bat ere osasungarrixak, gure osasun orokorrerako eta are gutxiago gure aho osasunerako. Egarritxuta bazaoste eranura. Urrengora arte, Eibarko gertu osasun zentrutik. Hau, Eider, mila esker eta argi eta garbi. Egarri jabelinbak hau uraean, hoi baina osasungarrio ez da ezer. Eta noiz benka ardo pixkat, baina pixkat bai ez da. Tamainan beti. Hori egarri jakin uanian ez alde komenigarria eseitzea izenien aurrena urtrago bat eman da, ez egarri jakin ardua o zerbeza olako gauzak edaten hasi. Hobe, bestela txokeiak esaten aztega. Bai, no, txokeiak eta ez gutxi. Ai, ama. Bueno, hemen txe, piperrak ikusi ja itxura pixkat hartu du, Guain ingo deuna da, tomatia gainea bota dena, eta ondo murrizten utziko dugu, bale? Gero koka gainea hartzeko, bale? Eta koka hemen dakat, eta esan dizuten bezala, behitu, Hasi da, hau behitu, beste 5 minutuan, da ja, behitu ze energia hartzen, Ja, ematu ja, landu indeula. Eta horregite iguna da, lan asko aurreatu, guain, maigaina botatzen deu, pixka landukoet, eta gero ingoten nahi, behitu ze masa, hola gehatu behar du, Nahiko fina gehatu behar du, Zatik hau, potolo eta gogorra limadok jo masare hola gehatuko zaigu, potolo eta gogorra. Eta nahi du, xamurra izatia hau jan. Eta asko laguntzen diona da garagardua. Garagardua legami puntu bat ematen dio, eta hola, ja, martxan jartzeko, martxan jartzen. Bueno, ingotena da, hau batea, eta zutzako lana berdendik. Bueno, gauza bat ingo dugu, gero gainetikan botatzeko prepatuko duna da perexil olio bat, bale? Orduan, ingokena dek, perexil adarra hauetatik ate ditukenak, hau barroa. Eta ingo jokenaek hau edan nahi, ostu batea, bale? Eta zutoina sustarrak gutxi, bale? Eta gero ingo jokenaek honekin papilla bat. Eta papilla hori tekenian, gero ingo zionek ja olio botatzen juntantaka. Eta papilla hori ondo iteko, gatzal hori ja beti ondo tortzen, bale? Eta hori frikzio emateziok, eta alare, hola, xosito ez gaitu bitzen. Bale? Bueno, eta Telmo,
Kontatu geho, basekiare ire proiektu propioakin martxan abilera, ez da? Telmo ardoak. Bai, bueno, Zertan ibiltzea izor. Izenari jarri nio, pixka zeaiteko, Instagram aiteko, zeni teknologikoki amis xamarra naiz denez gehiagin teatzen da. Bagaituki. Eta izena, bai, ez da marketing oso honekoa, pixka dola 50 urteko tipo bat emate, baina, bueno, azkenean izen horrekin gatu zen, da, nola zinitzan, bai, kofradiako daztaketa horiekin, horri zateala beti, bai, Bajurako Euskadiko arraia oinarri hartuta, adibidez, datorrena izangoa egaluzia oen garaian gaudenez oinarri hartuta, uztartze bat ditia, bertako edari jakine bai. Edari jana pixkata itzakia da, oinarria o protagonista izango dugu arraia da. Baita ere eramate ditu, arrantzale ezberdinak, arrantzale jubilatuak eta hola, da pixkat azaltze du, nola itean arrantza hori, dakan tradizioa, da, pixka kontatzeko, behaien egunerokotasun horren inguruan daula. Eta, horrekin hasi nintzen... Eta hori Donostiko moian niteko fradian hor bertan, Bai, bertan. Ostegunetan izatea, hilian behin. Gero beste alde, hasi nintzen, ja kontaktuan jarri nintzen ez, Euskal Zagardoakin, eta Getaiko Txakolinakin, da, horren bitartez hasi nintzen baita ere, behaientzako eta lanak eta egiten. Gero beste alde ere, irekitzea egiten beste aukera bat, sala formakuntzak eta ematia, eta hasi nintzen, zeako Gasteizeko udalantzako, daztaketa oinarrian inguruan da kurtsoak ematen, formakuntzak ematen. Gero hain urrian ere Baskulinari Zenterren emangoet kurso bat, eta nekin kontatzen bere beste kurtso batzuk emateko, uztartzean inguruan, nola dazkaun uztartzea janari da edari ezberdinak, eta, daztaketa bat eta holare emangoet. Orduan, pixkanak are, irakaskuntza mundu hortan egin nahi sartzen, nula pentsatzen ez dara sekula hor sartu honitzanik, eta hola, azkenean gehore ditugu feriak, edo promozio maukak imerdean ian, guain egin naiz lan asko iten Euskal Zagarduantzako, ia ezagutarazten, ezagutzea ematen, beste herrialdetako jendeai da, gure Zagardu dataz. Azkenean Euskal Zagarduan euneko oso handi bat, euneko 85 inguru, hemen bertan eate dugu. Orduan, asmoa da pixkate zabaltzia hori, beste lekutara eta eman, hemen eraten segire hemen goitura ez galdu, baina, pixkanak gare esportatzeko aukerak ireki, da... Horretorri honea beste batian, ikesaken deken bezalea sommelier ikasi guala, pomelier bat etorri honea, eta txundituta gatu, nintxekin ez da existitzen, ziala pomelierra. Ikusi nian telebista, no? Eta esan zian hori, hemen zioken bakarra ekela, badabela beste lekutan kultura gehiago horrei buruz, baina hemen etzitxola pomelierrikan beha dala, Espainiako pomelier bakarra. Da, raro da, azkenean hemen dakaun Zagardo kulturakin, da tradizioakin, hemengo edari originala, esango dugu bertakoa dala. Mundu biragin arazi zizkiukena, ez da? Hori, garrantzia handikoa, garrantzi historiko handikoa ere, Eta ez dakau, pixka mantendu dugu tradizio hortan, baina, leheno eginan hitzeiten Txakolina, da arduan munduan, ondian aldaketa eta dibertsifikazio hori guztiare nik esan nuke dala 50 urte ardua mundua iritsi dian aldaketa horiek, igual matz mota bakarrak initia ardua, edo mazti bakarretik anitia, aparduna, olako gauzak, hori dala denbora bat iritsi zianak ardua mundura, oain Zagarduan aidea iriztene Eta egia esan oso interesgarria aida bilakatzen, eta kriston produktu... Zergatikan beti izan da Zagardua bezala gainea, bigarren mailako edari bat bezala, ez da? Beti ardua ibai emantzakola, ez dakit, katxe gehiago bezala, baina Zagardua beti izan da, ez tekia, oso merki esan goban bezala, ez da? Nik uste ez dio, lematen berezakan garrantzia, eta baita ere uztartzeko eta janariakin parekatzeko da produktu oso interesgarria da. Gero dakan errelatu histori hori guztia, txotxan tradizio hori, Zagardotegiak, dazkaun, atzo bertan honitzen 15. mendeko Zagardotegi baten, Bazkaitan, da txotxan kultura eta kontatzen.
marketing hori baino hobia ez da, Pretzio. Eta ikuste ditukena, nola tolare baten inguruan nola baserri bat sortzeguan, da nola guan fabrikak ituan, ez da? Bai, azkenian, azetzeko baleontzi hoien zagardo bihar hori, azkenean ura txarra jartze zitza egunez, zagardua zan, gure edari segurua esango daunez, izateue legez, kapitain bakoitzak 3 litro zagardo eman bertzizkiola kontratuz, marinel bakoitzak egunian. Egunian. 4 botella. Segurazketan izango gaur bezain altua alkohol kantidadian, baina izan, segurazki pixka oksidatu ingo zalako, da ospin gehiago izango zuen, alkohol gutxixio, baina kriston garrantzia zekan. Eta adibidez, gero aipatu kelare bai garagardua. Guain garagardua bai izakola terrenu harrapatzen gure arduei eta zagarduei eta azkenean errexianuek, otxekilat eta bai izakola terrenua jaten pixkat ez da? Nik uste garagardua, da gehien gaztian inguruan askozik hobeto kalatu dula o askozik gehiago sartu dala garagardua, gehien garagardo industrialako, eran errex o harino hiek. Eta pena bada. Garagardo giliak esategu ez dala garagardua hori, ez da? Hala esategu. Baina, lehen oitziten aginan hori, nik uste zabalduko bagenu bentsa gaztiak, garagardo industrial horiek ean berrian, urteko Arabar Errioxako ehar bateate eango balueke, eango bainake bertako jendea laguntzen, baita ere, hemen bertako garagardotegi txikiak eta artizauak eskatu ezko da apoiatu ezko, eango bainake hemengo, pixkat hemengo ekonomia moitzen, da hemengo jendea laguntzen, nik uste. Dudi gabe. Bueno, Telmo, oso ondo gitxestik hemen, itzein da itzen, baina otan aurreak hasiak. Beitu hau nola orea ja lusatuta dakaun, berdeuna da hau gehiago murriztu, zanpatzen jungu naiz, pixka piperra txikituta dena ondo goxatzeko. Probatzen bazu eta oso mikatza balin bazio ez bakazua azukre pixa botatzea, nik usteet gaur ondo gedatuko gala, Eta gero horrekin, nahiko txikituek, gero olio botatzen jungo ditu tantaka, ondo ligatu arte, eta bitartian jungo goea dorronsoro okindegira. Eta ikusiko zuen, zeo pil berezia ingo iguen, arrakastatxua bere haien herrian, berezia bere haien herrian, ikusgarria eta goxua, guazen ikastea. Egunon, Joseba, Eli eta Laura gea, hemen gaude, Hernanin, Dorronsoro okindegian, gure obradorea hemen txedakagu, eta gaurkoan gure izar goxoak nola egiten ditugun, erakutsiko dizuegu. Izarrak guk txikitatik ezautzen ditugu, beti hon izan du dira Hernaniko okindegitan. Opil berezi bat dia, ez bolleria, ez ogia. Tarteko zehose, umei behi da, hain gozoa ez dena, baina, politiak dia, berezia dia, puntak dituzte, umentzako, merienda goxo berezi bat izan daitezke. Gure enpresa duela 28 urte sortu zen, gure aita 14 urtetatik ogigintzan aritu da beti. Orduan, beak sortu zuen duela 28 urte, gu berekin gaztetxo hasi ginen 16 urtekin lanean, eta berak ekarri zigun izarren errezeta hori. Ogia aparte, gaur egun, gozoak ebai egiten ditugu, pixka bat egokitu behar izan dugu egoera berrita, ogiaren konsuma pixka jetxin da, orduan tartak, pastelak, ogi bereziak, leheno ogi barrak batez ere itezian, oin danetik iten dugu. Hartuanak, zerealdunak, hogazak, moldezkoak, pixka denetatik. Gure produktuak goxo saiatze gaiten mimoz, eskuz, lehenoko era tradizionalean, kalitate honeko produktuak eta osagaiak erabiliz, eta ni uste emaitza horretik ateatzen diala gauza goxoak. Gure produktu salduenak ondoren baloratuta daudenak, ogia alde batetik, ogi normala, eta gero hartozko ogia izango litzake berezietan, izarra. Eta gozogintzan, euskal pastelak eta etxekote pastak, esan ditzazkegu. Beste gauza gehiago, baina bi horiek dira jendia gehien eskatzen ditunak. Gaur izarretaz hitzeita etorri gea, eta ondo iruditzen bazaizu, oain Iñakik esplikatuko dugu nola egiten ditugun gure izarrak. Izarrak egingo ditugu, izarra dien
azkenen ogi masa antzekoa da, baina pixkat gozoxogoa, eramaten ditulako azukre pixka bat, bai txokolate pixka bat, edo ez. Normalak egiten ditugu txokolate gabe eta bestea txokolatekin. Azteko masa preparatuko dugu, irina eta ogi normalak dana mazkin datza eta legamia, eta kasu honetan botako dugu azukre pixka bat ere bai. Horrekin masa egingo dugu. Jose nagusi hasi zanen, hasi zan izarrak egiten, eta nire lanen hasi nintzenetik beti ezagutu da hemen izarrak. Ez da denboraldiko produktu bat, da urte osoan egiten den produktu bat. Ematen diegu manteka pixka bat, gero pegatu alizateko, biltzen dugun garaian, eta gero oraiziakin mozten dugu izarran forman ateratzeko. Sekretoa da, ez dala goxoki bat, baino bai da ogi bat goxoa dagoena, bai umei eta bai jendeari gustatzen zaiona. Eta behin, ja prest daukagunean, jartzen dugu txapan eta fermentadoran sartuko dugu, eta gero ja handikan zuzenen labera. Joseba, hemen ditugu gure izar goxoak, espero dugu errezeta gustatu izana. Ez dakit zarautzaldean badituzuen izarrak, uste dut ez, hemendik erronka botatzen dizugu, ea gure izarrak bezain goxoak egiten dituzuen. Agur! Aupa irukote eta gora gozogile guztiak. Eskerrik asko, indezuen opilio horregatik egila esan ze dotoria, Beharra, eta esan duen bezala, enbedola gozo bat hartu hola oso gozua merendatzeko, horietako bat, eharra umentzako. Eta alduentzako ere bai, hola ardotxo batekin, Zerrekin lagunduko guan hoi? Nik hartuko nuke, berriro errepikatzen igual apartunen bato, daneako balio belako, baina ere bai bestela ardo gozon bat, adibidez, Jerezeko edo Montilla Morilezeko ardo gozon bat, Pedro Ximenezen batola, hau zeto zen ondo jongo litzai. Peligroso izatitxuk, oso resartzituk, oso ondo sartzituk, Bai, amo nahi da gustatzen zaila. Bai, amo nahi da galleta sartuta gaina hor, galleta hundatzen hor, Ai, ama. Bueno, launak, hemen ningo deuna da, opila hemen da gau, piperra ondo murreztuta da gau, eta horre ingo jokena dek, guain betu. Ondo indek papilla, betu, lehendabizi garrantzitsua da papilla ondo prestatzea, betu nola txikitu hemen telmok dena, zeratik ez basu hola txikitzen, eta zieratik olio botatzen basu, dana dantzan aztek eta horreztakak ja txikitzikan. Orduan, guain ingo ekena dek, hola botatzek txorrito txiki bat, eta ligatu egiten dek. Vale? Eta hori dena naztuta ziokenian, beste txorrito bat, eta hola, sortzi biderrola egiten dek, eta ja olio peresila preste ukiko jau, vale? Oso ondo. Oso ondo. Eta aurtengo guztak, ze muskuntza egiu, guri maztilan, kabos bodegan, ez de gain usta hona izan, aurtengoa, nahiko mildiune josigula esan zitxean arrebak, eta... Bai, txakolinean, getaiko txakolinean, Mateunez komplikatu xamarra izan da, hori, uztaila eta azkenean indun giro fresko horiek eta eurillak eta giroia etikan, mildu komentatzen zen hori azkenean dela gaitz bat, ongo badana, da egoera horietan, umetate handia eta fresko ite unian daula, azkenean gaitz hori harrapatzeko arazo handiak izatitugu, da hemen... Egon kaldizek matzazko, ez da? Bai. Eta bueno, gero bestalde, Euskal Zagarduan... Zagarduan, izetakoak esan zitxan gaina irureta goien, nahi bezala ditu goiek, ez da? Bai. Hori esan zitxan, bea bizitzan ez dure ikusi, hainbeste zagar. Bai, ikaragarri pila. Bai, hori normalian zagaztiak izateu, erderaz bezeria deitze zaiona. Urte batean emateu da aurrengoan ez, aurreko urtean izan zan desastre, ia etzan zagarrik gana izan, eta aurten berriz dana bat etorri da. Eta hori zer degona? Gutxita ona, askota esain ona, nola izaten dego tamaina? Askota onare izan laike? Askota ona izan laike. Nik ustera askota, gure zagardua askotan izatea, zagar motan arabera, izaera bat edo bestia izango. Azkenean, zuk zagar azidoak erabiliezkeo, zagardo harinago bat ingo zu, zagar garratzak erabiliezkeo, korputza handiagoko zagardo bat. Azkenean zuk ze estilo nahi jo bezu, horren arabera erabiliko dituzu zagarratzu da bestia, da horrek ingo, zagardotegi bakoitzan, estilua esango dugu.
hori laletxek ez, adigan, egun baten ekarri txian batek, hor obradorea ekarri txian lagun batek, xaro bezan txian, zahar mordua segata urten da, ekarriko jat obradorea bertan, nik ingo ja, konpotan bat, oseo zingo jat, eta baina, zeude zagar batzuk, hartzek, ezin dek ez da jan, oso garratzei duk, Bai, da horiek izate... Zagarrotako bere propiedari ez eskatek eta konservazioko oso nahi duk, baina ezin ditu jan. Jateko baino zagarrotako dituko biak. Horiek, tanino izeneko kompostu batzu daude zagarran azalian da, matzak eta bai izateitunak, eta horiek dira pixka, ematen gorputza, struktura, da baita ere esan dezun bezala, denboan irauteko gaitasun hori, ematen ere bai. Orduan, bai, jateko ez da txegina, o ez dia honenak, baina zagardu daiteko, ikaragarria dira. Eta hor askotan izaten dek, hori, leheno aipatu eken bezala, guain bat txakolinan ebai monomarietalak iteitukela, bakarrikan ondarri zurikin, segun ze parzelana, eta zagardu antzeko zerbait gertatzen edekela ere bai, ez da? Zagarduan oain, jaupategi bastante animatu dira aitea zagar mota bakarretik, bitikan, irutikan, ez da hoituta gaudena. Zein dira zagarroiek, zein aukeratzen? Errezil zaharrakin nahiko genunin, bakarrik errezil zaharrakin? Errezil zaharrakin ite, adibidez dago izotzezko zagardua da zagardo gozua egiteituen bi upategi, oi arte da zapiain, eta horiek errezil zaharrakin indako. Zer zehazki hori izotzezko zagardoa? Da Kanadan sortutako teknika bat, lehenoan udazkenian hotzak goizo etortze zian, eta fruta gatzen zen, zuaitzean edo landarian zintzilika eta izoztu itezan. Orduan, fruta hori hartu ezkeo eta izoztu eta prentxatu ezkeo, lortuko duguna da mosto kontzentratuago bat. Azkenean, ur proportzioa handiagoa duna nazketa hortan frutan izoztu eta demora gehiago gehatuko da, eta azukre eta beste konposatu kantidade o proportzioa handiagoa duna leheno urtuko da. Hortaz, hori egiten lortze duna da mosto askozik eta kontzentratuago bat, eta horrekin itiak hau, alkohol graduazio altuagoa duen zagardo bat, gozua azukre pixka lagata, hartzidura guztiz bukatu gabe, eta gila esan kriston produktu aiteitu. Dago aparte egitean, adiez urtebi txikiak inindako zagardoa bakarrik, itxas buruk ebai ateitu bibaritalak, irukuak, olak ere bai atea du, zagarrotei bastante animatzen nahi dira horiek egitea. Normalen nagoan, zagarrotei batek eukitzia 15, 20 barietate zagar mota desberdin, da danak elkartu eta arekin nien, ez da? Eta horta gaude ohituta gure bai, azkenian eraten botila bakoitzean normalean izatea hori, 10, 15, 20 zagar mota nazketa, eta hemengo zagardo zale tradizionalai hori gustatzen zaio, komplexotasun hori, danazketa hori. Baina egila da, probatu ezkeo beste zagardoiek, baritate gutxi jokin daudenak, produktu oso interesgarria dela, da oso goxoa daudela. Probatzea animatu. Ez gehola detxek, ezen bizitza da onda, nola notatzean hori zerbait bizila ekela, zatik urtetik urtea aldatu iteituk, eta upategi berdinan ebai hartzen barrika batetik obestetik desberdina dituk, ez da? Kristonaldia. Azkenean hori da polita da, joku hori, ez? Dana probatu, eta dana probatzea animatze hori, da jolastea. Eta batzu gustatzeko gehiago, beste ezekela bat beste baino hobiakela, baizik eta kino gustatzekela gutxi jo, ez da? Bueno, hemen, eharra indek hemen, eharra, itxura eharra segak. Hau ziok, puntxu-puntxuan. Hemen pinazik xigortzen nahi nauk, eta hau gorritzen dian bitartian, eta labian dakauna itean bitartian, ingo duna pixkat itxoin, eta guantxe gaude bueltan. Bueno, beitu, eharra indeu hemen, Valentziako koka, Ze gauza goxua, usai badakone piperrana, ai ama, eharra piperra da. Guaniko jeguna da, atuna jarri gainean, pinazik, olio pixkat eta piperra utzare bai. Eta hor, dakaula guain, aparduna. Hola ireki behar dala, beti bezala ez, hola mantxil giberdek ez da? Azkenean, soinu hori itia, beti izatea, festa puntua emate jona, girua, baina berez ez da komenia inbeste soinukin irekitzea, ze azkenean nola irekitzea, aparra hori, txinpart hori, galdu ingo du, kantidade bat. Orduan, apardunetan beti saiatu bergea zehatzen, mantentzen hori pixka. Gero beste truko bat izatea, alambria ezkentzia. Alambre beak, azkenean agarre mogu aniteu. Eta orduan, hori helduta, eta ipurdia moitzen zeana, ez da gitarrexe izangoan soinu gabe ateatzea, baina, A ber, zer txinparta gan horrek. Pum!
Bueno, Hola, nahiko ondo, nahiko ondo. Nahiko ondo, behin. Eta hola inberde gordun lasai, ez da, arrotu gabe. Arrotu gabe. Bezin nuai begilan eman gabe eta holakoak, ez da? Bai, eta geho kopa, leheno modan zeuden beste flauta kopa horiek eta ja modaz pasadia. Eta ardo, bueno, kopa baino pixkat estuxagoa izango balia, hobeto baina, bueno, pixkat ardo txuri kopetan ia aproposagoa da, flauta kopa hobetan atea baino. Ja, osea, beste flauta hola luxe fino iekola beti erabilidianak, ina joekola... Bai, zabalagoa da, usaitzeko ardua da, askozik eta hobeto etortzen zego. Bikain, eta ardo bat hartzekenian olakoa, zertan fijatzea, ze behitu berdiok, nola asteaiz ardo bat daztatzen? Bueno, ardua daztatzeko ordua, beti 3 pasu moduko izatea, bizka koloria eta holak. Egia da, pista batzuk emate ditun arren, berez ez tala horren garrantzitsua. Kortxua usaitzeare bai, kortxua beti tezu somirlerak eta irikitzen zuen da, behitu eta aberrondo da hon, aberrondo mantendu dukene bai, ez da? Kortxoan gehien mabeitzea, berrez da hon puskatuta, edo iezintzaion ardoikan nola, eta baita ere usaitzea ikusteko kortxo usaia don. Hori bai izatea legami bat. Akortxao esatean hori, ez da? Hori da, bai, TCA, bueno, hori da, beak izateun legami moko bat, usai, kortxo usai, edo itxi usai horiek sortze dituna. Eta, bueno, geho usaimenian zerta goratzea pixkat, eta geho hauian, zaporez berdinak nola igartze ditugu. Bueno, launak, hementxe gaurko Valentziako goka, txintxinain, eta Telmo jarraitu goxatzen, da gudan hori erakusten. Herrik asko. Agur launak.